harrapaturikoak! Utxila supake! Pentsio reformaren aurkako borroka apirilaren 6an izango du 11. greba eta mobilizazio eguna. Parisko gobernuak erreforma 49.3 artikulua erabilita onartu zuen bozketarik gabe eta 9 botoengatik zentsura mozioa gainitu zuen. Ordutik mobilizazioak tinkotu dira eta sindikatuek salatu dutenez 2 hilabeteko protesten ondoren gobernuak ez du ezer egin. Greba eguna Frantziako intersindikala eta Elisabeth Borne Frantziako lehen ministraren arteko bileren biharamunean izango da. Sindikatuek iragarri dute hainbat proposamen eramango dituztela bilkura horretara. Horietan nagusiena izango da erreforma osoa edo gutxienez haren alderdi korapilatsuenak bertan bera usteko eskaria. Ez dute erretiro hartzeko adina 2030ako 64 urtera igotzerik nahi. Gaurko bileran aurrerapenik ikusten ez badute, bihar berriz ere kaleak hartuko dituztela jakinarazi dute sindikatuek. Frantziako gobernuak beraldetik testua berregitea erabat baztertu du uneoro orain arte. Onetzi eta tramiterako onartu zuen Madrilgo Kongresuak joan den astean. Lege proiektu gisa onetzi dute erreforma. PSOE eta Unidas Podemosen koalizio gobernuaren ohiko bazkide gehienek erreformaren alde bozkatu zuten. Bada pantailaren beste aldean dugu Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kazetaria. Kaixo, Iñigo? Arratsaldeon, kaixo. Gobernua Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin adostu du erreforma eta Bruselasen oniritzia jaso du gainera. Zer suposatzen du erreforma honek, Iñigo? Bueno, nik uste garrantzitsuena dela, behin eta berriro batez ere gure belaunaldietan esan digute, orain dela 10 edo 20 urtetik, helduak izango ginenean ez genuela pentsio publikorik izango, ez? Behin eta berriro eredu neoliberal horretan esaten ziguten pentsio pribatuak egin behar genituela, bankuek eskaintzen dituzten produktu horiek erosi beharko genituzkela hori jubilazioa bermatzeko, eta bar. Eta nik uste erreforma honek ahalbidetzen duela hurrengo urteetarako pentsio sistema ahalbide izatea, edo posible izatea, sistema publikoa, noski. Eta gero baita ere, gobernutik behin eta berriro esan digute, aldaketa honek eragingo duela behintzat datozen 15 urteetan, hain zuzen ere baby boom belaunaldi horretako pertsonak jubilatzen direnean, eta pertsona mordo bat dira, ez behar izatea jubilazioaren adina igotzea. Egia da azkeneko urteetan igo dela, baina badirudi ez dela gehiago igo behar izango. Eta horiek diran ustez urrats nagusienak. Zuk aipatu duzu ez, pentsio sistema publikoa bermatuko da erreforma honen bidez, eta bestetik EAJak eta EH Bilduk alde bozkatu zuten adibidez, eta tartean koalizio abertzaleak akordioa lortu zuen gobernuarekin erreformari aldaketa batzuk egiteko, esaterako alargun pentsiorik txikienak handitzea, ezta? Bai, hori da, egia da, EH Bilduk gutxieneko pentsioa gorago izateko borroka horretan dabilela, hain zuzen ere Euskal Herriko kaleetan ikusi ditugun jubilatuek eskatzen dituzten 1.080 euro horiek, hori da, berek eskatzen dutena, baina hala ere akordio hori lortu zuen EH Bildu gobernuarekin, ez? Egia da azkeneko legegintzaldi honetan eta batez ere azkeneko urtean EH Bildu gobernuaren bazkideen oso sendoa bihurtu dela, batez ere lege sozialak aurrera atera izateko. Egia da lan erreforma horretan itzuela parte hartu, baina gainontzeko eta beste lege sozialak aurrera atera izateko EH Bildu beharrezkoa izan da, ez? Baita ere EAJ, baina egia da EAJak aurreko legegintzaldietan ere Madrilen paper nagusia izan zuela, eta agian berri nagusiena dela EH Bilduk hartu duen paper hori, ez?
Eta aipatu berri duzu Inigo gainera, gutxieneko pentsioa igotzea adostu dute. Hala ere, justu, pentsiodunek kritikatu dutenez, igoera hori eskasa izango da, ez baita 1.080 eurora iristen, ezta? Orduan, Madrilgo gobernuak adostu du igoera hori, gutxieneko pentsioen igoerari, baina ez baldin bada 1.080 eurora igotzen zein da egoera, edo zenbateko igoera dago? Igoera zehatza ez da egite momentu honetan. Egia da, azkeneko urteetan alde utzi direla edo ez daudela dagoeneko pentsio prekarioenak, ez? Gogoratzen dut orain dela urte batzuk, nola zeuden jubilatuak 300 eta 400 euroko pentsioak kobratzen zituztenak. Badirudi erreforma honekin hau ez dela gertatuko, eta pentsio ez hain beharrezko duinak, baina bai duinagoak izango direla hemendik aurrera, baina zifra zehatza ez dakit momentu honetan. Eta, kontua da, pentsiodunek kritikatu dute, Euskal Sindikatuek ere, adibidez, atzoelak manifestazioa egin zuen, eta zerria adirazi zuen adibidez, EAJarekin eta EH Bildurekin, ez dutela erreforma arguiatu, eta gezurra esatea gainera egotzi zien, murrizketak eskutatzeagatik. Orduan, murrizketa gehiago, baina bitartea Madrilgo gobernuak dio guztiz kontrakoa. Nik uste mahai gainean jarri behar dela eta goraipatu behar dela sindikatuek eta batez ere jubilatuen mugimenduak izan duen garrantzia azkeneko urte hauetan, ez? Badirudi legegintzaldi honetan hori ez dela lortuko. Hala ere, nik uste dut koalizio gobernuak ateak irekiak dituela negoziaketetarako, eta agian hurrengo legegintzaldian igoera horiek gertatu daitezke. Azken horrekin gehituko gara Inigo, eskerrik asko gurean izateagatik, Inigo Aduriz, eldiario.eseko edabideko kazetaria, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Euskal Alderdiek ere. Pentsioak ez direlako igo esan duten bezala. Europako Komisioarekin adostutako erreforma da hau. Lan erreformarekin gertatu zen bezala. Oraingoa ere, Europako funtsek erabaki dute, edo baldintzatu dute erreforma hau. Eta hau da, norabidea da Europako Komisioari inportatzaileena. Norabidea da, erreforma bakoitzean pauso bat ematea. Pauso bat ematea, jubilazio adina atzeratzeko aurrekoan egin zuten bezala. Aurreko jubilazioak zailtzeko aurrekotan egin zuten bezala, eta honetan ere egite duten bezala, kalkulorako hartzen diren urteak luzatzeko. Pentsio publikoak askartzeko. Pentsio publikoak askartzeko eta pentsio pribatuak sustatzeko. Hori da bilatzen dutena, hori da norabidea. Aste santurako zabalik aukiko dugu Supersur autopista berria, eta horrek zen nahi du hitza betetzen dugula.
Bertan patronalak soldaten inguruko proposamen berri bat ekarri du, zeinen bitartez KPI-a ez dan bermatzen. Gainera, bajak osagarritzeko formula bat ekarri du, initineri bajak kanpoan utzita. Eta honekin batera, lizentzien eguneratze bat proposatzen du, baina soilik arautze legal berrira egokitzeko. Guretzako gaur mai gainean duguna ez da inundik inora nahikoa, ez du langileon beharrei erantzuten eta horren aurrean soilik mobilizazioa eta batasun sindikala dugu tresna. Beraz, aurrera eta segi borrokan. Behar dituzten erantzunak emateko berritzen duena, neurrietan arriskatzen duena eta herritartasun eskubideak zabaltzen dituena. Beraz, lege bat proposatzen dugu, Jaurlaritzaren konpromisoa eta Euskadirentzat egiteke dagoen zeregina ez ezik. Lege eraldatzailea proposatzen dugu. Enpresek eta langileak behar dituzten erantzunak emateko berritzen duena, neurrietan arriskatzen duena eta herritartasun eskubideak zabaltzen dituena. Kalitatezko hezkuntza publikoaren alde karrikara atera ziren astelehenean 100 irakasle urteko bigarren greba deialdian. Bertzeak bertze hezkuntzako etapa guztietan ratioak jaistea, langile guztiei karrera profesionala bermatzea, behin-behinekotasuna murriztea eta lan karga murriztea izan ziren haien aldarrikapen nagusiak. Iruñerrian 10etan abiatu zen auzoetatik zutabe nagusiak eta 11etan manifestazioa egin zuten hezkuntza departamentuaren egoitzaren aintzinean. Gero errepide mozketa egin zuten eta arratsaldean bukatzeko manifestazioa. Hezkuntza borrokan! Lortzen ari gara, gora irakaskuntza borrokan! Irakaskuntza borrokan! Orain arte ez dugu inolako ezer negoziatu, ez dira prest egon, baina gure iritzia da, oraindik garaiz gaudela, plantillak osatu gabe daudela, eta behintzat hurrengo legegintzaldiko agenda politikoan egon nahi dugu. Gastos militares para escuelas y hospitales! Eskatzen duguna da ratio jaitsiera lineala, eskatzen dugu ere erosalmenta berreskuratzea, eskatzen dugu interinitatea 8% errealera jaistea, eta gainkarga edo jaistea, irakasleok dugun gainkarga jaistea. Begiratu atzean,
Zimugak zutan gure begien zerutan begiratu maitea amildegi erretzak biziak hilak ametsak ez bilatu gauean izarrura gure begitan piztu da. Txibite presidenteak Nafarroko parlamenturako hauteskundeak deitu ditu parlamentua formalki deseginda gelditu ostean. Nafarroko parlamenturako hautagaitzak aurkezteko hauteskunde aintzineko aldia ireki da. Deialdi dekretuak ordea berrikuntza garrantzitsu bat dakar. 27 de mayo. La sesión constitutiva del nuevo Parlamento tendrá lugar el 16 de junio del 2023 a las 11 horas. Y una vez que se publique mañana en el boletín oficial, entrará en vigor y de manera oficial daremos comienzo a el tiempo electoral. Egun simbolikoek sortzen dute noski lotura emozional bat eta lotura emozional horrek orubea jartzen du ere etorkizunean ere herri izaten jarraitzeko. Patria dens libera estate eta euskaraz aberriaren askatasunaren alde. Autobusak jarriko ditugu Iruñeko mobilizazioan parte hartu ahal izateko eta bertan dagoen egitarau zabalean ere parte hartuko dugu mobilizazio, bai arratsalde partera antolatu den eskaintza anitzera. Bat kontzertu izan dira, bazkari, herrikoiak, kantu afari, kontzertuak noski eta aldarrikatzeko momentua izanen da ere, antolatzen baitugu igande goizean, 11etan manifa bat, joanen dena itsasuko agirat, momentzeko egin den ibilbidea azken 20 urteetan eta proiektatzeko etorkizunera. Hasteko aipatu dugunez, igande honetan jai giroa eta aldarrikapena uztartzeko asmoa duzue Iruñean, nola egingo duzue hori? Bueno, ilusio handiz, antolatu dugun aberreguna izango da, berriro ere Iruñan, horrek daukan karga simbolikoarekin, Euskal Herriaren bihotzean izango baita, eta, esan bezala, jaia eta aldarrikapena, optimismoz etorkizunari begiratzeko parada izango dugu, aldarriak ahaztu gabe, manifestazioa izango dugu lehenik eta behin 12etan Golemetatik, eta jarraian, ekitaldi politikoa, nola ez, Laura Aznal gure Nafarroko hautagaiarekin eta Arnaldo Otegirekin,
Eta gero, kale animazioa, umeen txokoa ere izanen da, arratsaldeko 4:00 aurrera, kontzertuak Iruñeko bihotzean ere, Gaztelu plazan, 4 orduz Trikitis, La Furia, Arkada Sozial, eta bueno, iaz Iruñean egon zen jende guztia gogoratuko duenez Aldezarrean izugarrizko giroa. Hori da, antolatu dugun egitaraua, baina horretarako, bueno, jendea behar da, disfrutatzeko gogoz, aldarriak kaleratzeko eta bozgorailu hori izateko, demokrazia, burujabetza eta herri gisa daukagun kontzientzia berresteko asmoz, baina beti ere disfrutatuz, herri hau borrokatu eta aldi berean disfrutatu behar dugulako. Egitarau oparoa beraz, iragan astean aurkeztu zenutena, beraz dena prest izango duzu eta izan duzu horrez, beharrezkoa badela jendea, ez? Zer nolako erantzuna espero duzue? Itzela, iaz izugarrizko giroa izan genuen, oso jendetsua izan zen, eta aurten ere, autobus asko antolatuta daude Euskal Herriaren luze zabalean, eta iazko markak hausten ari dira, beraz, jende asko espero dugu Iruñan, Nafarrok langa altua jarriko dugu, baina Euskal Herriko txoko guztietatik erantzun handia espero dugu. Era berean, Euskal Herritik kanpotik ere etorriko dira hainbat lagun, hainbat gonbidatu, tartean Sinfeineko eledun nagusia, eta giro polita espero dugu, eta egun zoragarria izango da, euririk ez, temperatura bikaina, beraz, erantzun polita izango da, seguru. Nazioarteko ordezkaritza aipatu duzu, eta horrekin lotuta ez, besteak beste programaren aurkezpenan azaldu zenutenez, Aberri egunaren ospakizuna Euskal Herrian ezagutzen dugun bezala, Irlandatik ekarri zen duela ia mende bat, aurten 25 urte beteitu gainera Irlanda iparraldean ostiral santuko akordioak sinatu zirenetik, eta horri ere erreparatu gura izan diozue orduan. Bai, nik uste Irlandaren bake prozesua eta momentu honetan bereziki orain dela 25 urtetik ona sortu diren baldintza politikoak ere oso kontuan hartzekoak direla. Sinfeineko bozeramale nagusi bat izango dugu, Declan Kearney, parte hartuko du gainera ekitaldi politikoan, eta guretzat importantea da, hain zuzen, Sinn Fein gaur egun lehenengo indar politikoa delako Ipar eta Hego Irlandan. Eta momentu honetan, Irlandaren berbateratze hori, batasun hori, gero eta gertuago ikusten den horretan, iruditzen zaigu Irlandari erreparatzea eta lako mailako eledun bat gurekin izateak badaukala bere garrantzia eta simbolismoz betetako ekitaldi honetan, hori ere mahai gainean egotea, ezta? Eta iaz duela 5 urte, Amaiurren gertatutakoa gogoratu zenuten Aberri egunean, aurtengoan berriz maite dugun herria lelopean demokrazia eta burujabetzaren ikurrak astindu gura dituzue, hauteskundeen atarian kokatuta, zein da modu honetan zabaldu gura duzuen mezua? Aipatzen duzun bezala, iaz justu 5 urte betetzen ziren Amaiurren bataila horretatik, eta aurten ere beste modu batean, baina azkenean herri izateak eta Euskal Herritar izateak eta gure herriak zailtasun mendez mende egin duen borroka horretan, bere biziraupenaren alde egin duen borroka horretan ere, zentratu nahi dugu, ezta? Azken batean gure kontzientzia nazionala, gure herria, gure kultura, gure hizkuntza gaur daño bizirik heldu baldin badira, hori da, belaunaldiz belaunaldi, Euskal Herritar askok egunero eraiki dutelako Euskal Herria, dena kontra izan da ere. Eta hori da maite dugun herria. Gure komunitatea eta gure herria gai izan da kontzientzia hori bizirik mantentzeko garai zailenetan ere, eta egungo Euskal Herriak hori bera egingo du aurrerantzean. Horretan ez daukagu zalantzarik. Eta horregatik ere, optimismo horrekin atzera begira, baina bereziki egungo Euskal Herriari begira eta batez ere etorkizunari begira, burujabe izateko bide horretan eta behar ditugun tresnak eta gure erabaki propioak hartzeko behar dugun burujabetza hori irabazi egingo dugu. Baina horretarako kontzientzia
nazional eta herri kontzientzia hori bizirik behar dugu. Beraz, aipatu dituzun guzti hauek aintzat hartuta bakartxo krisi anizkoitzen agertokian bizi garen honetan, gainera zer nolako garrantzia izango du apirilaren 9an Iruñean izateak? Bueno, aipatzen duzun bezala, krisi anizkoitz hauetan, krisi ekologikoa, krisi klimatikoa, krisi sozial eta ekonomiko importantean murgilduta gaude, eta gure bezalako herrientzat ez da erresa halako erronkei aurre egitea, azken batean herri txikia garelako, herri zatitua garelako, 3 administrazio diferentetan, eta erabakiak beste batzuk hartzen dituztelako gure ordez. Eta horregatik metatu egin behar ditugu indarrak, metatu egin behar ditugu konpromiso eta energia kolektiboie guztiak. Eta berri eguna ere, horretarako eguna da, zalantzari gabe. Beraz, erronka horietaz oso kontziente da Euskal Herria Bildu, oso kontziente gara, eta daukagun errezeta, batez ere kontestu globalizatu honetan, eta Europan ikusten ari garen, eta mundu osoan ikusten ari garen autoritarismoaren eta demokraziaren arteko lehia horretan, demokrazia aldarrikatzea, buru jabetza aldarrikatzea, eta bereziki, herri honetan daukagun konpromiso eta energia kolektibo hori irudikatzeko eta kalera ateratzeko eguna izango da berreguna. Hori da gure asmoa behintzat. Honek, beraien biktimak humilatu, iraindu eta birbiktimazatu egiten ditu. Alderdi sinatzaileok helarazi nahi diegu estatuaren biktimei gure babesa eta aitortza eta erreparaziorako dituzten eskubideei gure errespetua. Mikel Zabalza Garate, 12/2016 legearen bidez, Intxaurrondoko Guardia Zibilaren kuartelean atxilotuta zegoela sufritutako torturengatik, bizitzeko eskubidearen urraketaren biktima izan zela aitortu zen ofizialki. Bai, hemen gaude, hau da, harresien ingurukoa, ez? Eta garai batean, 2011an, goia gobernuan egonda, gertatu zen historiotxo bat. Eta udaltzaingoak ikusi zuen, salden honetan, plaka batzuk ari zirela pixka bat deslotzen, ez? Eta abisu eman zuten. Horren atzetikan, egon zen hausnarketa bat. Hausnarketa, hasiera baten, uste genuen, kalteak edo ez zirela oso handiak izan behar, baina sorpresa handiz hartu genuen, enpresak esaten digu, enpresa espezializatu batek esaten digu, arazoa zela askoz handiagoa, ez? Arazoa zen estrukturala, gaizki diseinatua zegoela, eta horrengatik, egin beharrekoa edo soluzioa asko zailagoa zen. Nola horrek, sorpresa handiz hartu genuen, baina baita ere egileek nola baita ez zuten hori sinestu nahi, esan genuen, bagoaz, bigarren ikerketa bat egitera, ez? Eta kontratatu genuen ere, enpresa espezializatu bat, eta horiek berretsi zuten guztia, eta esan zuten, are gehiago oraindik nolabait okerragoa zen hausnarketa, eta hoberena zen teknikoki, beraiek proposatzen zutena zen, kentzea eta berri bat jartzea. Zergatik, alde batetik komentatu dugun arazo teknikoengatik, ez? Guztiz gaizki diseinatua zegoelako, baina beste aldetikan
hori konpontzea edo suposatuko luken kostea, ez, berri bat baino handiagoa zen. Orduan, Gerostikan esan zuten, egintzazue berri bat. Eta gero zer gertatu zen, hori egitera gindua zen, baina gobernu aldaketa bat egon zen. Eta gobernu berriak, kasu honetan da, orain gobernuan dagoena, Amaia alkatea izan da, garai hortan, soluzio bide bila gindua zenean, beraiek hasi ziren esan ez, hau konpondu behar zela, ala nola, ez zela berri bat egin. Eta nolabait enpeinu horretan aurkitu gara paradoja horretan. Osea, baieztatu da lehen enpresa espezializatu horiek izan zigutena. Koste handiagoa zen, baina ikusi duguna ez da koste pixka bat handiagoa zela. Ez, bikoizten da, bikoiztu baino gehiagoa da kostea. Esate baterako da zen, koste izan zen 6.080.000 euro, pasarela berria 2011an, orain konponketa izan da 1.900.000 euro. Orduan, lehen esaten zen, hau da, ruina ekonomiko bat, ez? Eta, konponketa ez da bate zera logikoa eta zentzuzkoa. Eta hortikan sortu da orain dagoen eskanbila eta kezka handia, ez? Segurenik jendeak galdetuko du, ez? Eta galdera oso ere zentzuzkoa da, eta zergatik orduan konponketa bat egin den zera berri bat baino garestiagoa da. Eta mundu guztiak ulertzen du perfectamente, ni banoa esate baterako kotxe bat erostera, kotxe bat hartzen dut, etxea joan, eta egun batean zarata txiki bat dagoela motorrean, begiratzen dugu, eta kotxea dago guztiz, barruti guztiz suntzituta. Orduan, kotxe berri bat erosi beharko. Eta batek esaten, baina ez erosi berri bat, hau konpondu. Eta esan diate, baina hau konpontzeak dakarrena da, garestiago izanen da, berdin zait, konponduko dut. Hori nork egiten du, bere buruarekin eta bere diruarekin inork, ez? Emaidazu berri bat, eta listo. Orduan, hemen zer gertatu da, enpeño politiko bat egon dela. Ez da, hau da desastre hutsa, zeratik, nolabait ez direla oinarri teknikoetan sustatu hemen egin beharrekoa. Egin dena izan da, erabaki politiko bat, hasiera batetik esan zuten, nolabait hortzegoen gobernua, gure gobernuari izorratzeko, hobe da konpontzea, ezin da bota, tal, eta orain, errealidade gordina eta gogorra etorri zaigu, ez? Eta zein da errealidadea, hori da. Gainera ez da izan berria baino askoz itxusiagoa gilditu da, askoz garestiagoa. Orduan, esan nahi dute, finean emaitze izan da oso desastrosoa. Eta zergatia eta erantzuna, galdera horri erantzuna hain zuzen ere hori da, ez? Egin da, enpeño politiko batengatik. Eta gainera, lehen egiten genuen konparaketa kotxearekin, ez? Kotxeak zuzeuk ordaintzen duzu, kasu honetan, alkateak eta bere gobernuko kideek ez dute ordainduko. Ordainduko du udala. Eta hortikan sortzen da beste arazo potente bat. Eta da, izorratzen bazait, nik garantia daukat. Eta lehengo planteamentuan berri bat egiteara batzen, behin gastatutakoa errekuperatzen badugu. Errekuperatu eta horrekin egiten dugu pasarela berri bat. Orain aldiz, zalantza honiz daude, ea hemen gastatu den diru guztia errekuperatuko dugun, ala ez. Eta litekeena da ez errekuperatzea. Con lo cual, ez da berria, konponketa ez da oso ona, pasarela galdu duen edertasun guzti hori galduta dago, inkluso kolorea bera oso itxusia da, eta gainera gastatu dugu diru mordo bat, seguruenik edo aukera hauniz daude ez errekuperatzeko, ez? Orduan, kritika hortikan dator, ez? Da, erabaki politiko. Justo 2011an, hauteskundeak ziren, baino pixka lehenago. Nolabait, urgentzia horrekin zer gertatu zen, hemen, olako azpiegitura guztietan egiten da, esaten dena, karga froga bat, ez? Orduan, hemen sartzen da pisu handi bat, jakiteko, benetan, erresistentzia duen ala ez, ez? Eta hortarako, egiten da, planteamentu bat, ez? Planteamentu tekniko bat, ingenieritzaren aldetikan. Zer gertatu zen? Etzela egin. Naiz eta legez, ezinbestekoa izan, etzen egin. Eta, egin balitz,
egin baliz jakingo genuke benetan Saldaña hau ongitzegoen ala ez. Baina ez genuen izan aukera hori, hain zuzen ere, hauteskundei begira presagundia zegoen, inauguratzeko, eta esan zuten, bastatu zuten. Horreta, zera, honen inguruan aktak daude, osea, non enpresa eta udala biltzen diren, eta bueno, hau ez dugu egingo. Eta hor ere, hor dago nolabait esate baterako bekatu originala, handikan datorrez, gaizki egin zen, ja ez da soilik diseinua, bizik eta udalak egin behar zuen kontrola, nolabait intereses politikoengatik ere, ez zen egin behar zen bezala, ez? Bai, ikusirik zein izan zen desastre guzti hau, guk uste dugu ezin dela horrela gelditu. Bueno, gaizkiak atera zaigu, pixka bat igual garesti, ez dakiz zer, eta bestea, ez, guk esaten duguna da, hau guzti hau ikertu behar da, hasiera batetik bukaeraraino, ez, zenolako erabakik hartu diren, zergatiak, non dago babes teknikoa, horitu behar da, hau mailaren nolabait espedientea zen kontratu ilegal batekin, ez? Elegitea baiarri genuen eta ilegala. Eta gerta daiteke bukaeran ere, zeren ari dira gastatzen, legeak nolabait permititzen duen, baina diru gehiago. Orduan ikusiko dugu nola bukatzen den. Baina tartean ere, halako erabaki batzuk oso kuestionableak ere hartu egin dira. Orduan hortarako proposatu genuen eta nolabait babes plenoko gehiengo batek egin zuen alde ere bai, horrelako komisio berezi bat, ez? Monografiko bat jakiteko eta saltzeko hasieratik bukaeraraino nolako ibilbidea izan duen eta jabardera tekniko, ekonomiko guztiak. Eta orain arte esan dute, kolokoal guk hartu dugun konpromiso izan da. Bueno, hauteskundeak horre hurbil daukagunez, gobernura bueltatzen bagara, guk egingo dugune izanen da Saldaña honen inguruko auditoria bat, osoa, ez, jakiteko. Zergatik, alde batetik mundu guztiak eskubidea du jakiteko zer gertatu den, eta nolako izan den hemengo erabakien hartzeko prozedura bat. Baina bestea, lehen esaten dugun bezala, igual ez dugu berreskuratzen dirua. Orduan esaten dugu, ez badugu guk udalak, kasu honetan, diru guztia berreskuratzen, guk eskatuko dugu. Ardura duen guztiei, kasu honetan alkatetik hasita, jar dezatela bere poltsikotikan diru hori. Eta horretarako badira bide juridiko eta judizialak ere. Orduan uste dugu ezinbestekoa da. Alde batetik jendeak eskubidea du. Gardentasunez jakiteko zer gertatu den. Baina baita ere diru publikoa nolabait modu trakes batez gastatu bada, berreskuratzeko. Eta hortan ibiliko gara. Nazioarteko kontuekin Ekuadorko presidentea politikoki epaitzeko eskaria onartu du konstituzionalak. 2 urte daramatza agintean Ekuadorko presidente Guillermo Lasok eta beste 2 geratzen zaizkio agintaldia amaitzeko. Baina egoera asko aldatu ezean ez dirudik legeldia osatzeko aukerarik izango duenik. Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak egin du analizia gurean. Adi. Oposizioak gehiengoa du parlamentuan eta honek esan nahi du erraz lortuko lituzkela zentsura moziorako behar dituen botoak. 104 diputatu alde agertu ziren presidentea salatzeko aukera mai gainean jarri zenean. Honekin agerian gelditu da Lasok dituen jarraitzaileak politikan behinik behin gutxi direla. Eta gainera, Ekuadorren estatuburua ezin da epaitu boterean dagoen bitartean. Lehen epaia beraz parlamentuak egin lezake zentsura mozioaren bitartez. Hala ere, badago beste bide bat, heriotza gurutzatua deitzen diote, eta honen arabera parlamentua desegiteko aukera edukiko luke. Eta horretarako 3 modu daude. Lehendabizikoa, parlamentuak bereak ez diren eskumenak hartu dituela aldarrikatuta. Bigarrena, esanez barne krisi batek bultzatu duela erabaki hori hartzera, edota 3. aukera adieraztea parlamentua oztopo izan dela presidentearen garapen plan bat aurrera ateratzeko. Gainera, azken 2 hauetan ez luke parlamentuaren laguntzarik behar. Hala ere, naiz eta bestelako bide hauek izan ez du ematen Guillermo Lasok legealdia bukatuko duenik. Zehazki egosten diotena da hainbat enpresa publikoren ustelkeria sare baten erantzunle politikoa izatea. Halaxe azaldu du Satrustegik, Adi.
Halaxe da, gainera sare horrekin erlazionatuta dago honen koinatua eta antza lasok bazekien eskutartean zertzuen eta ezkutatu egin zuen. Hori gutxiez eta narkotrafikoarekin lotutako pertsona bat babestu izana leporatzen diote. Gainera, 2008an konstituzioa onartu zutenetik lehen aldia da estatuburu baten aurkako epaiketa politiko bat aurrera ateratzen dena. Ikusi beharko da prozesuak zer modutara jarraitzen duen aurrera. Lehen aldia da, baina antzeko zerbait jaso zen 2017an Jorge Glas presidente orde zenean. Orduan ere Gorte Konstituzionalak epaitzeko eskakizuna onartu zuen. Desberdintasuna, zentsura mozioa aurrera atera aurretik espetxeratze agindua eman zela Jorge Glasen kasuan. Gainera 2017an orain ez bezala Glasen aurkako ikerketa bat zabaldu zuen fiskaltzak. Oraingoan esan bezala Lasoren kasuan ez da hori gertatu. Aurretik eman diren kargugabetzeak kaleetan erabaki dira. Herritarren presioak eraginda lehenik eta indar armatuen babesa galduta ondoren. Beraz, Lasoren kasua berria da eta litekeena da Alfredo Borrero presidente ordeak hartzea haren tokia. Euskal musikarekin jolasteko Badokek kantok jolasa sortu du. Kantu baten pasartea entzun da, abestia asmatu behar da, eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Andoni Mag, Badok proiektuaren arduraduna. Kaixo, Andoni? Opa, txalon. Aipatu dugu ez da, kantok jolasa sortu duzuela, zertan datza jolas berri hau? Kantok azkenean da, egunean kantu bat asmatzeko jolasa. Ikusi dugu azkeneko urtetan, nola ugaritu didan internet bidez egunero tartetxo batean jolasteko moduko zeak, eta, pixkat, hoien bidetik doa. Kantu baten, zuk esan dezun bezala, kantu baten hasierako pasarteak entzun daitezke, 5 segundoka, 6 saialditan, eta, guztira, gehienez minutu erdi bat entzun da, asmatu behar da, ze kantaren hasiera den. Eta egunero gainera kantu ezberdin bat asmatu behar da, ezta? Eta Badokek datu basean entzun dauden 32 abistako bat. Ez dakit nola jolastu daiteke joku honetara? Zuk esan duzun bezala, egunero kantu bat, eta gaina kantu dena, kantu berdina, jende guztiarentzat. Parte hartzaile guztiek kantu bera entzuten dute. Badoken jolasteko, elbide zuzena, badok.eus/kantok da, eta hor, zuk esan duzun bezala, azkenan 32.000 kanturen arteko katalogo horretatik, datu base horretatik, egunero kantu bat jartzen dugu, eta kantua asmatzen laguntzeko, askotan zailena izaten da, igual ezagutu baina zeizen ote daukan jakitea, bilatzailean idatziz gero, berak erakusten dizkizu ze aukera dauden, pixka bat errazteko asmatze hori. Eta jolasa gainera dagoeneko abian da, euskal musikara hurbiltzeko beste modu bat da, gamifikazioaren bidetik, eta aipatu dugu lehen, egunero kantu bat asmatzea da jolasaren muina, astebete dagoeneko martxan dagoela, goiz da, baina nola doa, parte hartzea nola doa? Egia esan daukagun erantzuna da pixkat, sare sozialetatik eta iristen zaiguna, eta jendeak idazten digu baita ere gomendioak emateko, edo, jolasteko modutan hobetu beharreko kontuak ikusten dituztenak kontatzeko, eta gu gustura musikazalei balio diela egunero tarte atsegin bat pasatzeko gala esaten digute behintzat. Gainera aipatu duzu, ezta, balio duela jolasteko, baina baita ere musika berriak ezagutzeko, kantu berriak deskubritzeko. Kantuak azkenean guk aukeratzen ditugu, eguneko kantu hori guk aukeratzen dugu, eta kantu hori izan daiteke kantu ezagun bat, kantu horrekin ere pixka bat jolasten dugu, ez? Izateko ezagutzen duenak identifikatzeko modukoa, baina ez mundu guztiak agian lehenengo zaialdian asmatzeko modukoa, eta badaude kantu
zarragoak, berriagoak, denei ezagunak egingo zaizkienak, oso zaleek bakarrik ezagutuko dituztenak hasieran behintzat, eta bai, pixkat variedade horrekin jolasten gabiltzagu ere bai. Azken horrekin gerituko gara, Andoni Mat, Badok proiektuaren arduraduna, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. 6 fest jaialdian gaude. Festa erraldoia, herrikoia eta denona eta denontzat. Milaka lagun gerturatu dina ona 6 festera eta jendearen ilusioa eta gogoa nabaria da. 20 artista baino gehiago igo dira oholtza gainera eta horrez gain ikuskizunak, kontzertuak, food truckak eta azokak ere egon dira hemen 6 fest jaialdian. Eta horregatik Hamaika Telebista hemen da jaialdi honetan eta hau da jaso duguna. Bueno, ni Portugaletetik, ni Barakaldo. Ni Algortatik. Mungiatik. Sopelatik? Algortatik. Iruñetik. Iruñetik. Burlatatik. Bilbotarra naiz. Ni Semeindik, Markide Semein. Bilbotik. Bai, Errekaldetik, bai. Bai, Errekaldetik. Bueno, pues ondo pasatzea, ez? Ni irakaslea naiz, gaur da nire lehenengo eguna oporretan, eta ondo pasatzea hori da asmo bakarra. Bueno, ondo pasatzera eta eguna pasatzera, men. Gaurko disfrutatu. Hori da. Eta kontzertu guztietara joan. Guztiko du nola dagoen ambientea eta dolan, eta hori da, amaiera arte geratu berez, eta hori. Lagunekin gozatu baitere, kuadriagoekin. Hori garrantzitsuena. Ondo pasatzea, eta musikaz disfrutatzea. Edan, gero bazkaldu pixkat, kontzertuak entzun, eta igual gero Bilbotik barna festa egin, igual bai. Eske, Seid Fest festa oso polita da, eta artistak bereziak dira, justo orain, Samantha Hudson, igual munduko berena izan zen, Zetak antolakuntza ona egin du, eta jaia, eta ospatzera, eta bizitza. Goizetik etorri gara, Zetak ikusi dugu, Samantha ikusi dugu, ja gora kagabiz, posik, disfrutetan, kriston girue dau, eta gabera arte, amaitxu arte. Ondo pasatzea eta, bueno... Eta musikaz disfrutatzea hori bai. Ja ikusi ditugu guztiak, eta ni gogokena gozategi. Oin dela pilo bat ikusten ez dudalako. Zetak. Dantzatu duzue? Pizkat. Pizkat edo asko? Bueno. Orain gozategi, eta egon gara Samantha Hudson ikusten, eta pirritz eta porrotz. Ere bai. Hasikeran gozategi gaitik eta kerobia gaitik etorri gara, ez? Baina Zetakena bai, importantea esan mutzako. Bai, berandu sartu gara, baina, bueno, ez, eta gero la moda eta esnebeltza bai. Nogen? Eta ni Zeta gustatu zait. Eta baita esnebeltza. Bai, esnebeltza. Txikitatik egon gazenerako esnebeltza entzuten eta hori. Baina orokorrean kontzertu danak. Hori danak, eta baita ere talde berriak ezagutzea eta abesti berriak baita ere entzutea. Samantha Hudson, nik hori da, horretzu bertan ikusi dugu eta super ondo. Osea, pasada bat da. Bai. Eskabidean. Urrositik dator eskabidean. Eske nire nazin onda elektronika asko gustatzen zait, adibidez, Zetak oso nahi izan zen. Ikate honek lotuta, zure sauria nirea da. Gauean Zahara, Rabet, elektronika, eske, zua da, zua. Niretzat, Zetak edo la moda ere bai. Ni gozategi ikusteko irrikitan nago, bai. Baina Samantha ikustera etorri gara, horretara etorri gara, da jazta. Osa, hemendik aurrera, topien. Berriro, errepikatzen. Asko gustatu zitzaigun eta azkenan erabaki genuen berriro etortzea eta hori. Artista berriak etorri dira eta hori. Aldaketak egon dira eta ondo. Oso ondo pasatu genuen, naiz eta, bueno, hilarak luzeak izan eta itxaroten egon, baina aurten Sasietara guztien gainetik. Guk Baztango Zaporeko parte gara, ez? Eta, Baztango bertze zenbait ekoizle bezala, ez? Adiz guk esneko behi esnak dugu, baina badaude ardietuztenak eta gasna egiten dutenak, edo badago sagarratuenak eta sagardo egiten duenak,
edo matxagadunak eta ardo aiten duena, arroltziakin, eztiekin, mermeladakin, eta, bueno, gehien bat hortan mugitzen gara, ez? Eta, hoi da, dena bastango behar dugu, izan, benpin ongi datorkigu, gure artean elkartzeko eta pixke goiti zer nahi dugunin, hori gara pentsatzen ere bai formakuntzako, eskaintzeko formakuntza edo eskoletara begira zeo zer, baina, bueno, oino proiektua da, oraindik ez dago ezer, eta, baina, bueno, benpin baten dakun aukera hori elkartzeko denon artean, eta gauz ezberdinek iteko, bueno, kanpora begire, ez? Mangino zenbait huelta, edo zenbait aldaketa jasotakoa, hau da, hasieratean esne guztiak aikuri saltzen ginen, eta gero ja gu hasi ginenean, hasi ginen alde batetik transformazio bidea hartu ginen, esnekiak egiteko, eta gero ja bertze pauso izan zen ja ekoizpena ekologikoranzko bidea hartu, ez? Zergatik ekologikoa, alde batetik, guk uste dugu, errespeto gehiagoki lan egiten duzula lurrari, ez? Azkenean, ongarri kimikoak ez duzu erabiltzen ahal, eta gero ere baita ere bezero, ez? Azken finean beraiengatik jarraitzen dugu guk, ez? Orduan guk medikamentu edo behiei gutiago ematen badiegu, azkenean hori ere gutiago izango da produktuetan, ez? Eta horrengatik ere zor ginen errespetoi edo bezeroi eta nola ez behiei. Badire baldintza de xente, ez? Zenbait sasi edo idetzia erre, jendeak erabiltzen du pozoina, guk hori ez dugu erabiltzea, guk moztu egiten dugu, gero bertzalde behiak kanporatara dire. Gero medikamentuak edo erabiltzerako orduan, baduzu muga bat, 3 dire urtean behiko, gero aratxeik behia mugitzen dugu tokiz, gero urruntxago daudenak, zeren hurbilekoak maten dako aukera behia goizean deitzi, atera, eta txaldean berriz ere sartu hartugu. Horren hurbilekoak aprotxatzen du hortarako, eta urrunen dauden belaiak antzuekin jateko. Bai, behiak, konbentzionaletik ekologikora aldaketa ikaragarri izan zen, ez? Barnean baita daude, pentsu pixka bat, orai egun, 3 kilo, 4 kilo pentsu, gero belarri dorra. Neguriko zenean zein udale hor, lurrale ertzen data beti zaude hor, taupada bakoitzean lerketa. Horrease gehien bat Iruña herrien du, edo han bileraketa, eta guk bai hemen parte hartzen dugu herriko batzarretan, auzolanetan, edo baztaren mailan egiten diren gauzetan, edo kasunten mintzetu garen bezala baztango zaporetan, ez? Orduan, nik ere idutzen zai garrantzitsue printzpioi, azkenean norberak komunitatean bizi behar dugu eta parte hartzea garrantzitsua da, eta denen iritziek ere garrantzitsue direz, horrexegatik baztanen adibidez, garrantzia handia du bai auzolanak eta bai batzarrak, eta batzarretan da non eragitzen diren herrien emarreko gauz guztiak, ez? Jasangarritasun ekologikoa kuka argi eta garbi ginen, ez? Azken finean, hastion aipetu duten bezala, pizkete konpromisoi, ez? Lurrarekin, bezeroarekin, animaliekin, eta baztanekin ere bai, ez? Orduan, nik uste dut gure etxaldiak edo, printzpioi, garrantzitsutzat o garrantzitsunariko bat ikusten duela, ez? Abeltzaintza garrantzitsua da, olako inguruetan, ez? Batez landara eremuen dako, ez? Ez bakarrik, lanpostu edelako, baizik eta, da, gero ere sortzen ditu bertze lanpostu edetzuk, ez? Bertan edo zeharka ere bai, ez? Makinaria konpontzen dutenak, edo albaitariak, edo dendak, eta bar, ez? Eta horrek ez du erranai, hemengo jende gehienak hirietara joan behar duenik edo lanera, ez? Eta gero, sozialki ere aipetzen nuena. Azken finean gure lan hemen dago, eta hemen bali gu hemen biziko gara. Orduan herria mantendiko ditugu, eta herria mantentzen badugu,
azkenean hori da, hizkuntzak ere mantentzeko aukera ematen digu, eskualkiak kasunten, eskolak, ohiturak, kultura bat, orden, nik uste dut abeltzaintzak edo nekazaritzak, lehen sektoreak, hauniz duela eskaintzeko landa ere humoi, eta garrantzitsuena, janariak guk ekoizten dugu. Animatu ere gaztei, aukera edo bizi aukera bat izan daitekela ere bai, nekazaritza edo abeltzaintza. Hemen da, musika zuzenean telebista saioaren 214. atala. Erreportaje nagusian 16 taldea ezagutzeko aukera izango dugu. 80. hamarraldian ekin zion taldea jotzeari, eta egun bueltan dira disko berria besapean. Bilboko kafe antzokian batu gara taldekideekin. Izbitan atalera berriz Eneko Zulaika musikari eta zinemagileak gonbidatu dugu. Kaixo eta Pedramax taldetako kidea. Bere gustoko areto, kantu eta taldeen inguruan aritu zaigu laburrean. Amasai taldea, bueltan da. 80. hamarkadan ezagutu genuen gehienok Amasai taldea. Gerora itzulera batzuk izan dituzte eta horietako azkena orain egiten ari diren Erobomb bira. Musika zuzenean telebista saioa Bilboko kafe antzokira etorri da gaurkoan, eta bertan osatu dugu orain ikusiko duzuen erreportaje hau. Amasai taldea bueltan da, eta ez dator esku hutsik. Kantu berriekin batera, kontzertu bira abiatu dute. Egia esan da, Amasai bueltan dagoenean beti diska berri baten arazoagatik izan da. Aurten, diska Erobonen diska Bomberenearen proposamen bat izan zen, Patxiren proposamena. Eta guretzat, kriston oportunitatea izan zen berriro, taldea elkartzea eta zenbait kanta berri egiteko moduan, ez? Uste dugu, bueltatzen bazara, zerbait berria bota behar duzu, ez? Jendearekin harremanetan egoteko, gauza berriak, oportunitateak berriak dira, eta horregaitik beti egiten dugu ezela. 10 urtero, bueltatzen gara, ez dakit urrengo bueltan nola izango den, baina, bueltatzerakoan abesti berriekin, material berriekin, diska berriekin. Guretzat da izugarrizko gauza bat, izan da bapateko gauza bat. Zerutik bota zen horrelako aukera bat, eta guretzat da plazer hutsa. Berriro elkartzea, nire nahiarekin, Txapekin, Mikelekin, Gorkarekin, niretzat da, ekipazo, harremanak oso ona dira estuak eta, plazer hutsa, bai. Mehatxaldean jaio ginen, baina beti izan da talde berezi bat, ni Bartzelonan nengoen. Amasai jaio zenean, ni Bartzelonan ikasten egon nintzen, eta beti izan da talde disperso bat, ez? Mehatxaldetik, baina Bartzelonan, Bilbon, orain Elorrion, Irunen, talde kosmopolita del mundo mundial. Bidea daukagu, adina bebai, eta adina erekin bidea, den elkartuta dago. Baina, egin ditugu gauzak, pozik, gainera. Egora oso berezia denez, egiten ditugu gauzak, poliki, lasai hartuta, gauzak ondo pentsatuta, bapateko gauzak ezin dira egin.
Ondo antelatu behar ditugu gauza guztiak, plangintza on bat egiten eta horrelako historia, bai. Taldearen jardun nagusia 1981 urtetik 1986 urtera garatu zen. 3 disko eta makina kontzertu eskaini zituzten, tartean hitz egin jaialdi mitikoan arituz. Hitz egin, izan zen guretzat gure azken kontzertua eta sekulako giroa zen eta gu egon ginenan, gulo belarri oso ondo pasatzen. Garai hartan horrelako kontzertuak antolatzea oso zaila zen, oso zaila. Gaur egun normala da, ja. Baina garai hartan oso zaila. Jarri zituzten bi eszenatoki, bata bestearen aurrean, eta talde bat amaitu eta bestea hasi, oso ondo antolatuta, kriston giroa, los pelos de punta, izan zen sekulako ekitaldi bat, sekulakoa, bai. Arrakasta nahiko berezi bat lortu genuen. Astero ja jotzen genuen, zeiamarizkarekin, astero jotzen genuen, eta baita ere, zenbait leku pizka bat jende gehiagorentzat, baina beti gure giro berezia izan da sala txikiak, gaztetxiak. Gaur bertan joko dugun sala motakoa, guretzat jendearekin harremana hurbila edukitea, gustatzen zaigu, eta halako tokietan jo genuen eta joko dugu baita ere berriz. Garai hartan, egon ginen kontzertu pilo bat egiten, sekolako taldekin, egin genituen kontzertu batzuk, bapekin, guretzat bapet izan da sekulako taldea. Negu Gorriarekin, bebai, Beti Mugarekin, Diablo Teatuarekin, bebai, gari bereziak ziren, bai. Politak, oso politak. Eta trinkoak, bebai. Gure kontzertuak horrela ziren, eta horrela dira. Areto txikiekin, eta, zela giroa berezi bat sortzen da, harreman estuak publikan eta taldearen artean, eta izerdia eta kontaktua, hori da. Guretzat, hori da politena guretzat. Amasai taldearen proposamena ausarte izan zen 80. hamarraldiaren hasieran. Distortzioa, zikintasuna eta melodiak nagusi ziren taldearen doinuetan. Nahi genuen musika egiten ari ginen. Ez genuen pentsatzen halako arrakastarik edo gure asmoa nahi genuen musika egitea izan zen. Eta gure referentziak, badakizu zein ziren, Pixiak, Sonic Youth, P. Harvey, eta horregaitik, halako antzeko musika, antzeko abestiak egitera bueltatu ginen. Pasote, hori da gure marka, hori oso gordinak, azkenean geratzen dira abestiak, potentiak, gogorrak, nahiko violentoak eta, ni oso fan naiz, Amaseina, eta beti goatzen naiz denok ezagutu genuenean Amasei goan daukagu puntu elektriko ura, ez da? Nola zan hori, diozuna, gitar elektrizitate txorro hori eta basa ritmikoa super potentea eta hautsi distorsionatuak eta pixkat gutxienez hemen oso ohikoak ez ziren kode batzuk eta hori hasieratik bazeukaten eta beti mantendu dute eta nik uste dut disko honetan ere naiz eta urte asko pasa eta aldaketa egon,
hori mantentzen da. Ezaugarria izan da nire ustez, ez? Danontzako erreferentzia handiko taldea izan da niretzako ere. Eta, bueno, saiatzen geha pixkat esentzia hori mantentzen, baina, bueno, garaiak aldatzen dijoaz ere, eta, bueno, nik uste beste bertzio bat dela, ez? Gaur egungo 16 ez daukala zeikusirik, bai, baina gitarra aldeetan eta badutela beste norabide txikitxo bat hartzen dutela, bai. Bai, ziur, baina ezke baita ere diska honetan, txap gehitu egin da gurekin, eta badakizu bera lamo da distorsion dela, ez? Eta produkzioa egin du, nabaritzen da, orain kriston sortea daukagu gurekin jotzen du, eta esaten duzun distorsio hori, uste dut da zentsu gehiago hartzen duela, ez, berarekin, eta gure hizkuntza da, gure espresio motakoa, ez? Eta horregaitik erabiltzen dugu melodia distorsionatuak, baina melodiak baita dira, ez? Taldearen beste ezaugarri bat hizkuntzaren erabilpenean dago. Euskara eta ingelesaren arteko hitz jokoak nagusi dira hitzetan. Eta honek nortasun berezi eman dio taldeari. Hitz jokoak ziren, eta baita ere, diska berri honen arazo berezi bat da, katalana zartu dugula. Ni Bartzelonan bizi naiz eta nahiko normala da niretzat katalanez hitz egitea. Eta horregaitik, heldu da baita ere katalan eta eroboan, ingelesa, euskera eta katalana dau. Bai, Amasei beti joan da hortik, ezta? Izan da beti bere bidea. Joku hori, Amasei, Renfan, Erobom, da nire nahiaren kontua, bai. Dauka tiro polit bat buruan, eta, ateratzen dira bere burutik gauzak, ez dakit bereziak, eta, bai, bere kontua dira, bai. Eta pertsona garrantzitsua hor bertan izan zen Carlos Alonso. Carlos Alonso lehen baxu jotzen zuena, berak nabarik egiten zituen hitzak, eta euskara eta ingelesez nahaztu, eta horregaitik, hortik, atera ziren zaldi bereziak, hitz joku bereziak, eta azkenean hitzak, Amaseiren hitzak, ez? Bai, egon zen Carlos Alonso eta Paule, balaguntzen letrak egiten. Carlos Amasei basujolea hoia da, eta Paule, Arimaren abeslaria,